Jaun andereak, ikuskizuna astera doa. Abesbatzaren emanaldiaz guztio gozatzeko, mesedez, haur txikiak zuen ondoan zaindu eta isiltasuna gorde ikuskizun guztian zehar. Prestaketa lanetan aritu diren guztiek eta batez ere oholtza gainera igoko diren ikaslek, hau da, zuen seme-alabek eskertuko dizue. Ikuskizun honek, Laboral Kotxa, Lekunberriko udala eta Larrango udalaren laguntza ekonomikoa du. Azkenik, ez ahaztu zuen mugikorrak itzaltzea. Eskerrik asko! Gerrak, sufrimendua, heriotza eta suntsipena besterik ez du ekartzen. Ara Malikian biolinista ezaguna Libanon jaio zen. 7 urte zituenean, gerra piztu zen bere herrialdean eta egun batetik bestera aireko kontrako bunker batean bizitzera pasa zen. Berak esaten duen bezala, beti biolinarekin jolasten ari nintzen. Horrela ez nuelako pentsamendu txarrik izaten eta alai izaten jarraitzen nuen. Gaur gure ahotsak eta gure pozmezuak ordu honetan bunker batean ezkutatuta dauden haurtxo, gu bezalako neska mutilak, gazteak, pertsona helduak eta aitona-amonei heltzen nahi genuke, bakarrik ez daudela sentitu dezaten. Halaber, gure mezua bestei ondasunak lapurtzeko herriak suntsitu, konkistatu eta genozidioa bultzatu eta babesten duten boteretsu horiengana iristea nahi dugu, jende gaiztoa eta mesprezagarria zarete. Azkenik esan, gu garela sufritzen duten pertsona hori guztien itxaropena, eta aldun guztia egin behar dugula haiei laguntzeko. Ezin dugu beste alde batera begiratu, ezer gertatuko ez balitz bezala. Musika eta umorea, basakeriaren aurre egiteko osagai honenak direlakoz. Gozatu, farre egin eta ongi pasa gaurko ikuskizunarekin. Eskerrik asko! And if you really try, you'll find there's no need to
denak? Txaldeon. Atxaldeon! Hola. Baino, ze. Bueno. Launtzeik behar. Diot hemen atzekaldean, gelditu zaizola pixkat. Txe. Leante, Txiki xamar, baino leante. Bueno, yo a lo mío. Hau dena nire izango da. Hau dena nerea izango da. Tau. A ver, escucho hoy, mesedez, escucho hoy. Hau dena nerea izango da. A ver, ez alde hontatik ebai, a ver. Bueno, Rusia igual, bueno. Baina, Hau nerea izango da. Konkista! Ez, hau nirea izango da. Baina, hau nirea izango da. Nirea izango da. Hau nirea izango da. Gerra!
ama. Bueno, a ver. Espera, oainiken deitu gabe. Espera, oainiken deitu gabe, ni deitu gabe. Espera, por si acaso, a ver, hola. Ez. Espera, markatuta dena guain, a ver, espérate, porque, a ver, sí. Bai, beste norbait badau, ez? Txika, que modernas estáis, A ver, espérate. A ver, espera. Eldu pixko bat, bai? Eldu iezu pixko bat, oso ongi, eskerrik asko, a ver. 5, adiós, hau. 3, 8, 1, 25, 43, 32, 85, 98, 425, 5.882, 5. Eskerrik asko. A ver, ahora sí suena. Ya sonará. A ver. Hor baiat hartukote. A ver, ba. Bai esan. Bai esan. Hola? Hola? Bai. Atxaldeon? Bai, esan. Zemuz, barkatu, bueno, ez dakit zeinekin hitz egiten nahi nahi zen, bando urdinekoak zarate, ez? Bando, urdine berdea segun nola beitzezun, Segun batzuntzako berde bestentzako hortan ez gea ados jartzen ba, neska gizona? Bueno, baina gorrik etzate, ez? Nola? Gorrik etzate. Gorrie, telefonua da gorrie, baina bandoa itxoin zazu. Bando, ze bandotakoa naiz? Bandoa, ikusten aldezue. Honek urdin esate? Bale, urdine, osongi, bai, zurekin hitzein nahi non. Betu jefeak esan dit. Txoin baino, zu ze bandotako ezea bazu? Ni gorrikoa. Gorriko altzea? Bai, ba. Ai, balio! Ordun zea, etxaie? Oi ba, Jesus, eske, a ber, ontatzen gan, bueno, a ber, nik etxaie naiz, bando gorrikoa, bai, zu urdinekoa, ez? Bai, bueno, oberdea, segun. Bueno, hau luzeako, Eske, segun zeine behitzeu, esan dizut, batzuntzako berdea, bestentzako urdine, bueno, a ber, bai. Gorri ez baza, netzako nahikoa. Bale, ordun ja, listo. Bale, osoki. Bueno, a ber, esaten izan bezala, jefeak esan dit, bihar hasten gala gerra. Bale, bihar? Bai, bihar, ala esan dit. Jesus, bihar igandea deuban? A ber, esan dit, bihar hasiko gala eta atxaldeko 3 kaldea. A ber. Nei, baina nola, igandea eta gainea siesta ordun hasi beharraldeu gerran. Bai, horreatik esaten izan. Bueno, pues, hoi, claro, goizen ezin da hasi, porque igandea izan da, mez eta joan behau. Claro. Hoi ba, baina, bueno, pues hoi, bazkal ostean hasiko gala eta atxaldeko 3etan esan do. Baina gainetiken guri igandetan rantxon babarruna jartzaizkigue. Hoi ba, gui garbantzuk, horreatik ba, eske ez da ideia oso nahiruk. Ordun hortako deitzen izan. Bai. Zeiru itzen 5etan hasten baldin baga. Bueno, nik uste 5etan hobe izango ala. Bai, siesta botata eta, bueno, ja ongi, egun ere, pixka luzatu da ja, eta, Hoi da, bai, 5, klaro, antzematea orduk zene jartzaitune. Bai, siestatik ez dena esnatu behar, hoi ba, bale, bueno, pues ordun 5etan bihar, Ados, 5etan. Osongi, bihar arte, venga. Bale, bai, bihar arte, bai. Bai, aio. Aio, bai, ondo izan. Jesus, a ver bihar, porque no, oi, ama. 5etan. Ai, ama, a ver, porque... Zenbat itxaso
Es como que raro. ¡Oh, Dios! ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Quieto, ¡Quieto! ¡Quieto! ¡Quieto, zu! ¡Quieto! ¡Quieto, zu! ¡Quieto, zure bai! ¡Zu, quieto! Eta zu, quieto, biderbi! Hoy no la da. Ba, quieto eta quieto! A ver, espérate. Espera, zu kontrakoa zea, ez? Seguro, ez? Adiós, espera. Bai, guazen aretago, porque hemen akoplatu itenga. Bueno, vale. Baina, haizu. Cállate! Baina, Baina, arregin ikusi zaino! Baina, zu maritxun azkeneko atxikina zea? ba. Ai, ama, baina nolatan hemen, zu? Bakizu, tokatu ala eta hemen txe? Ba, eta ze tokatu zaizo zuei, nahi gorrie? Gorrie tokatu altzaizu. Bai, nahi gorrie. Nei ba berdia? Berdeo, hoi ez alda urdine. Bueno, berdea urdine zenek behitzeun arabe... Ai ba, para. Eske... Ja, eske gerran gaude. Claro. Eske aztu iten zait. Gauz bet, zure ama ongi? Bueno, hor dabil besikula narrikote dauzken da bakizu. Ala izatea, bai. Harinak ez du barkatzen. Ez du barkatzen, ez. Hai nereare, hor da, ezagitze daukion giltzurrunetzar bateo. Bai. Bakizu, lehenko gauzek... Nahiko landa, oain klaro. Gu gerra eta zenek zaindu behar ditu. Taixa, gu hemen txoroa naike, porque ez daugio beste gauzik txoroa naikeen. Bueno, ala tokatu. Bai, ala tokatzea, bai. Etxen gelitu. Bueno, espera, que estamos a lo que estamos. A ver, quieto! Ez quieto zu! Quieto gozu! Joder. Bre? Es que Ba, argumentu gabe, galitzen naiz. Zea, eta holakotan zein behar daba? Ez que nire aurreneko eguna dut. Ja, nereare. Bai, baino, eske kontrakoak hil behar diela, eta hola da. Bai, ala izatea. A ver, baina, egitan... Bai, ala tokatu zaigu. Hola, momentu batetik bestea? Bai, hola da. Uste, baina, ez daki ba, nahi gaur hiltze hoi, eske... Gaur ez datorkit ba ondo. Jesus, txika, pues eske... Igual nik hilko zatxu eta aurrena. Oi, trampa izan doa. Venga, tira. Ai, ba, kaiate, zer da horkoi? Zer da? Me cauen, Dios, es que... Utzi da zu konta
Aber noiz bukatzen den hau, Zuek ez? Etxeate. Claro, urdinez, urdinez, ¿a quién se le ocurre? A ver, espera. Baina, ez aldezu ikusten. Baina, ikusten dut, ze zailtze trapo horrekin dantzan. Bandera txuria? Nola bandera txuria, zer da hori? Jesus, bandera txuria, pakea. Baina nola. Motel, pakia behar deula. Hainbeste gerra eta. Baina... Gu bidalin gatxue. Baina, espera, bandera txuri bat atea eta ja gerra bukatu egiten alda. Klaro? Horren errexi alda? Bai batzuk hartzezu bandera txurila behar du, Espera. Eta jartzezu, eta venga. Espera, zerbait eukiko txuri, la hostia, espera, a ver. Betxo, espera. Hostia. Listo. Bueno. Listo. Balio aldu. Ongi, zarekin ongi. Bai. Txuri, igual ez da, baino... Ongi. Orduan, ya está. Ai, ama. Bukatu da gerra. Ai, ama, eskerrak. Ai, ala, que majos. Ala, gozen. Baina ze ongi zu, gerrak abe, baina. Ai, ama. Listo, ya. Hemendik, jana. Ai, ama. Bueno. Indezatela besteko. Hombre, klaro baiet. Behaiek indezatela. Bai, gu pote bat hartuko deu. Hala. Quisiera que mi voz fuera tan Ama, ay. Que ama, llama. Ama, y ensancha el alma. ¿Para qué? En fin. O sea que amor, ¿eh? Amor. Amorcilla huele. Tanto amor. Ta guain guze, Oaingo, soldadu gabe. A ver. No
nola ikusi da gerra bat soldadu gabe, mekauen sos. A ber. Hau. Aizo, hemen asko daude, eh? Zu hemen asko daude eta gainera erritmo politiakin, Erritmo ona daukezue, Bai, A ber. hemen. A ber, hemen. pausu militarra iteko zen muzo ditzaten. A ber, Ok soldadutako earki, eakutsi, a ber. eakutxingo izeu. A ber, Ritmoa behar da soldadutako, Ezkerra, eskubi, ezkerra, eskubi, ezkerra, eskubi, ezkerra, Osongi, zuek izango zate gure soldaduak. Oida, Nola ezetz? Baina nola ezetz? zuek gerra juko zeaten. Pero bueno. Nola ez? Pero bueno. Baina eske gaur egungo umek ez zuek asikiten. Joder. Zu! Barkatu, Nik izan naiz pastu naiz, gizo. Cuidao, kalambre ematizo, Zu, hain nintzen behidatzen, Bai. eske hemendik askok soldaduz kaindue. Zeuro! Hombre, nik ikusten ditu, behitu bat behiru lau, bueno, unos cuantos, bai. Ok, umek baino biek izango jeok, mira! Horre bai! Zu, hau erreixa da, hemendik, honea, nekin, ne soldaduk izango zatea, Ongi! Ta hemendik horrea goikoke bai, Xup! Hau mapatan bezala ingo deu, raia! Ra! Hemendik horrea, nerek, Hoi da, eske justo nean aie bestalden esei da igual dio, Hau gerra da, igual dio. No, eske justo mutile hor dauket, igual dio. Osongi. han pasilloik ez da ogoran, igual du, zu erritik banatu, ta punto, hanka bat, Area eta bestea honea. hoi da, Eskuineko eskunetzat. Osongi. nola eskuineko esku ez zutzat. Hoi ba, pues erditik banatzen baldin bazo, eskuineko anetzat, da ezkerreko azutzat, es lo que hai. Ezke, Zen aitiozo eskuinekoak zure bai? Eske ez ditu bi eskuineko esku. Bueno, moldatu barko za. moldatuko naiz. Bueno. Zuek eskubiko eskua baukezu ez da? Aber, eskubiko eskuk! Bueno, mordoska bat bauzket hemen. Osongi. Bueno, orduan benga, martxein jendu, Ba? Buelta, ta... Ezkerra! Eskuin eskerra! Eskuin eskerra! Eskuin eskerra! I see them blue.
Hemen Atzetik eta hemen zaizkiguta. hori pentsatzen, behitu, hemen dai. Ze? Zuek ze? Pentsatzen atzetik etortzen zinetela? Hombre, hor jungea, ezkerra eskutetze. Hombre, kasi mugira haino. Azuek hemen, Bapo, xeita, estos. Hola, gerra. Gerra ez da eseita iten. Ez pa. Gerra, altxa denak. Beitu, pañulo txuri, beitu, oi bai, ikasi da honek. Pero. Zo, beste aldea. Ez zaigu besti gelditzen. Ze, baino. Zu tani inbarko deu gerra. Gu, Bai, zu nere kontra, tani zure kontra. baino. Nola ingo deu, gerra, gu. Bueno, inin behar bada, iningo deu gerra, Hola, astea. Ya, de momento, ira... Mika gutxos, hau alda gerra baino, ze mine! Dios! Baino. Hala! Nahi gerrak, ze hombre! Irabazten Dios, ai ama. Ikauen sos... Zuberrak kriston mine ematen do, A ber, zenek esatzu, inork ez abixatu, gerrako lako mina iteula. Ez que... Bezurik... Que hay en tus ojos no solo
Adolfito. Ama! Lotxa, mesedez. Ama! Ai, ama! Pega aurre, Adolfito. Joder, Pega aurrea, mesedez, favores. Mina batela izan, mina batela izan. Hau lotxan, gerratan jolasten mundu guztin aurren, lotxik ez aldizu ematen. Bueno, eske nahiko kursiek die, Color Esperanza ez dakize, Mira, kursik hauek bai, txukun, erritmon, ai, kantatu pixka, eta ber nola kantatzen zuen, Adolfito hau, tontotuta auketela, hombre. Kantatu hauek, oik. Oik, ai, jo pixkat, mesedez, etorri Adolfito. Ai, Jesus, ai, ama. Ikusi, Adolfito, ikusi. Ai, bueno, nahi dantzatzu, ez dantzatzu. Guazen dantzatzea pixkat, Jesus, mesedez, ama. Adolfito. Ai, txika. A ber, cariño, baina ezin alde. Ama, eske lotxa, dienden aurren, eske hauk nire soldaduk izan die, joe. Adolfito, mesedez, errespetu pixkate. Ai, mira, gerra, zen necesidade gerratan ibiltzeko. Txikitatik atea zain raro hau, Txikitatik horri biltzezan, jostaiuzko soldadukinta, beti olako kontukin, Bueno, marraztene ibiltzen izan, Bai, marrazten, hola, txatxaborrastetuta dana. Bueno. Adolfito, mira, hainbeste gerra eta gerra, hobezinuke, gelatxukuni eukiko bazen nuen, hoi desastre auken, galtzontzio danak horti bota. Ama, gauzik ez kontatu. Hombre, nola nahi zuzuk mundua dominatu, ze dominatu, etxeko, gela, guaindi dominatzeko aukezuta. Por Dios! Hau lotxa, bega, tia, tira. Tira gelatxukuntzera, ontxe bertan, Adolfito, Ai, Jesus. Oi, lotxa, por Dios! Oliba mikatza izan da, nahi zenuke gozoan. Oliba mikatza izan da, nahi zenuke gozoan. Gozotasun horregatik, maite zaitut osoan. Urrialekoan, orozen gazteloan, guafa, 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 sua bihotz ondoan. Urrialekoan, orozen heldu doan, guafa, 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 sua bihotz ondoan. Ikondo errea izan da, nahi zenuke osoa. Ikondo errea izan da, nahi zenuke osoa. Osotasun horregatik, maite zaitut osoa. Urrialekoan, horrazin astu doan, guafa, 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 sua bihotz ondoan. Urrialekoan, horrazin ari doan, guafa, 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 sua bihotz ondoan. Nasti zapaldua izan da, nahi zenuke
zapaldua izan da, nahi zenuke mulkoan. Gaixotasun horregatik, maite zaitut osoan. Ufia lepoan, horra zein arroldoan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Ufia lepoan, horra zein arroldoan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Etxea portua izan da, zutik zaude buzoan. Etxea portua izan da, zutik zaude buzoan. Osotasun horregatik, maite zaitut osoan. Ufia lepoan, horra zein erdetoan, Palestina, Palestina, kantuz naramala, hautsia duelala. Palestina, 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 erdi minez Ramallah. Ama, ui, hola. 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 Ui, txika, barkatu. Hola, zer moduz? Ui, ai, ze lotxa horren beste jende. Ze lotxa, zer moduz? Ongi? Bueno, eske, barkamena eskatzea etorri naiz. Nere semea onditu da hemen, ez, Francisco? Eske, txika, ai. Ui, ama. Hola. Hola. Zemuz. Ai, ui, Adolfito nazeazu. Ta zu Franciscona. Ai, ba, urte askotako neska. Berdin, guapa, mamua. Ai, Oi, lotxa neska. lotxa, calla. Ai, jarri hola, porque chica, te suena un montón. Ay, torneado, porque será eso. Ai, izango ala, Holaxe. por favor, ni barkamena eskatzea etornez jende guztioni. Ai, berdineni. Berdine, ai, txika. Ke desastre barkatu, benetan barkatu, porque eske gure seme hauek, txika, de berba. Ez esan ere. Hombre, eske gerra eta hortan nahi die egun osoan, txika, ke pelmaz. Eske nola te zaizkigu hola ba. Ui, ez dakit ba, Txika. neska. Ez dakit ba. Ze beha oso. Zein behar dugu Zein? hau. Zein? Honekin hobeto ez. Bai, kendo hoi. Kendo hortik den. Ai naiz, baino, bai, honekin. Bai, hola. Bueno. Bai, ongi, hola. Aitzen da, ez? Hola. Aitu ta ikuste altzaigure bai. Ongi gusten zaigu. Porque, chica, pa una vez que nos ponemos guapas. Claro. Ta gainetiken esateko ere gauz garrantzitsuk dauzkeu, Bai, ba. Hombre. Bueno, ni ya está, castigado de por vida, esan diot, hombre. Hombre, faltaria. Hola ez diteke. Hola, gerrak iten, alde batetik bestea. Qué fundamento. Por Dios. Qué fundamento. Baina, nundik ateraue hoi? Ez dakit ba, Gugandik ez neska? Baina behitu, ni badukete bai nere ondokoa. Bai. Izo zein den. Zein? Bai, txika, bere semean Netanyahu. Bai, Bueno, esan diote bai, ponle la pila, Hombre, osea, bueno, desastre, bai. Bueno, nik ondone bauzkete. Zein? Bueno, oain zea, boxeko guztioi. Oi, kaya. Amak auzo berekok. Oi, kaya. Bai, txika. Eske, bira, benetan, horrible. Eta, Nola ze ba? konkista, mesede, favorez. Baina, Bira,
gauz bat esango izute, Ze? gauz bat esango izut. Aman eskutziko balueke mundua gobernatzia, bueno, otro gallo cantaría, chica. Otro gallo? Bueno. Hombre, por favor. Alaxe, Ze esan behar nizan, bueno, nik hemendik manifara joan behot, zure bai? oi, txika, elkarrekin jungo algea. Ta manifa eta geho konkistakin jartzen baldin babazutani? Bueno, nik uste konkistain behar deula, Anda, orai, hombre. Lehenengo manifara? Oida. Hombre, te hartu. Se meto un... Bueno, por bueno. favor. Ale, zueke bai, ez? Ala, venga. Bueno, ale. Conquista. A la conquista. Gure batik hartu dezagun beste bat, nostalgiatzi dugulako jalatzea, nire zidorilunak ekaitzen egunak ezagutu ditugu denon batera, emaidazu gordeta duzun eskuan, jada ostole horrak erori dira, emaidazu gordeta duzun eskuan, orain ere izango nauzu ondoan, izango ditugu bihotzak batera, arrasa batekin, da sendatuko ditugu zauriak gauean gureka, honekin. Batzutan euria beharrezkoa da, eketiko garbitzeko zauria, une batzutan harina justu behar da, eraikitzeko bizitza berria, ta orain jada gure aukera honena, ateratzen dutena eta txakairera, orain jada gure aukera honena, mantzatu dezagun gau osoa batera, loiazu gordeta duzun eskua, jada ostole horrak erori dira, emaidazu gordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan, konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrasa batekin, da sendatuko ditugu zauriak gauean gureka, honekin. Atzean gelditu dira marko guztiak, gure konkista iritsi da, geldi ezinak gara orainero, kakabea, orain jada gure aukera honena, ateratzen igana eta txakairera, orain jada gure aukera honena, mantzatu dezagun gau osoa batera, iztatuko ditugu bihotzak batera, arrasa batekin, da sendatuko ditugu zauriak gauean bihotzak batera, arrasa batekin, da sendatuko ditugu zauriak gauean gureka, honekin. Noski baiez, txalo bero bat, hor dauden 104 ikasleei beziklokoak eta abesbatzako eukideak. Araitz, Arano, Areso, Atetz, Basagurua, Betelu, Goizueta, Lantz, Larraun, Leitza, Lekunberri, Odieta eta Ultzamatik, etorritakoak. Txalo bat baita ere, gure gaurko abesbatzako irakasleak izan diren, Irune, Lourdes, Luisa, aurrera. Gaurko tematika berezi honetan umore erabiliz benetan maixuki aritu diren antzezleei, noski. Aurrera, holtzara, txalo bat Itziar Sainz de Ojer eta Lorena Arangoarentzat. Hemen nire alboan aritu den Joseba Orejari argiztapenarekin, eta nola ez megafoniarekin hemen salsa guzti honetan dani. Zorionak, txalo bat bera intzader.
Nola ez, eskerrak eman baitere ikuskizunaren sostengu ekonomikoa eman duten Larraun eta Lekunberriko udaletxei eta Laboral Kutxari, txalo bat beraientzat baitere. Nola ez, guretzat izugarrizko plazerra izaten da onera etortzea mino honetarako, hor, bezperan, ostiraletik lan asko egiten duten, Lekunberriko uda langilei txalo bat baita ere beraientzat. Arala Rudol Musika Eskolaren partetik, eskerrak eman behar dizkizuegu zuei, entzulego finei, bai? Zeren egia esan gaur kiroldegia gainez bete da horrela ikustea benetako plazerra da. Eskerrik asko eta txalo bat zuentzat, bai? Eta noski gaur zuzenean hor eskuinean fin aritu diren gure banda, soinu bandari, aurreratu direzela, perkusioan, Asier Garatea eta Urko Milagro. Pilar Arginena akordeoian. Estela Ibirizaldu teklatuan. Iker Olabegoia gitarra elektrikoan. Aizezko sekzioan zeharkako txirulan Leire, Satrustegi. Eta saxofoian Iñigo Montero. Eta hor eskuinean daukagu harmonia mantentzen eta gaurko ikuskizuneko arreglista den pianista izugarria Satxa Soriazu. Eta horrein eskatu nahi dizuet, hor beste hainbat lanetan ibilitako lankide guztiei holtzara hurbildu zaiteztela, zeren hemen ekipo lana egiten dugu denak eta merezitako txaloak zuentzat. Eskerrik asko, hurren arte, aio!